Alors, Kaixo eta ongi etorri blog berri batean. Oain gontan, igai bat, aurreko blogan esan izan bezala, hemen txosti zuetela. Pariseagoa, komunez kontatzen gauzak, ja gaude Loiuna aireportun, bazkaldu deu, kontrola pasa deu, eta oain hegazkinan zait dirudinez atzerapen egin datorrela, baina komunez kontatzen. Hoy vamos a tener más Bueno, iritsi geha. Azkenen, 5 minutu berandu bakarrik edatu geha. Gairin aurratu indu eta pim-pam-po, aiatu geha. Oain terria gure bila eta kotxen goaz Paris ondok berritxo batea, lan bene irizien hau Ze, bueno, gero kontatuko izuet. Baina familia hau hemen tardun, etxe hor daukau. Ja iritsi geha blamen hilea. Eta oain konprobazuk inditeu. Eta etxe aldea goaz. Bida, beha bizian tokia da olakoa. Dena etxe txokin. Bueno, kontatzen zut gauza da. Nire amak daukala izeba bat nire atxonan arreba Frantzia etorri bizitza eta ja Parisen bizia dauzka seme alabak eta hemen bizitza hemen intzun ja. Orduan etorri geha behi bisitan. Eta hoxe orduan daukago etxea eta bere etxea etorri geha. Geren gutzut jaustural bat. Hau da etxetxoa, askuki. Zarrera da hortikan, eta hortikan da etxea, gero hormen goran da desgeirak erakotxuko izuet. Gero, orduan hemen digan, pues simplemente sartzea hemen, dara do hall bat bezala. Eta hemen dauka trastero moduko bat, sin más, gauza txokin, hor komun bat, labadora tal, eta hemen dikan eta terrazain ez dut irekiko, baina bueno ez dut ikusteko. Hemen txeukan maiau, eta hor terrazatxo bat, tal. Hor dago batea, eta hemen kortinak pasata. Hemen komidorea, sala, hor sukaldea. Komidorea, sala eta gero hemen trastero moduko bat. Eta hemen ni eta hor dutxa, bidea tal. Hemen tiki gota gero, hor dago nire gurasoko lehen gauten gela, dala nire amanizuan gela. Hau dago gonbidatu nahi gure hemen nire amanizabak. Eta hemen hornik eta hemen nire nahiak. Eta hemen dukau más, como un petit bat. Eta horni. Kaixo. Bueno, ja. Etxen gaude lasai. Jausturra ikusi zuego baino lehenago. Eta hoxe, gaurko guna izan da, basikamente, pixkat etorri eta sentatzeko guna. Ja bihar Parisagoaz, hiriburua. Hau da, Parisetik ordu erdia, metron. Eta hoxe, jazta, edo zare, junga supermerkatu bat agarutxen gaizketan, nire amanizebakin, eta kuarto perpatu iteu, eta ja faldu dut, eta baina idea mundiala ikusten. Argentina, Inglaterra, partidet Espainia pesa da, beloagoa ikustezuneko ja finala gertatua. Era prest, baina bueno, hoxe, ja bihar hasikoa, turismoa. Bueno, ez gara turismo eta etorri bat bisitan, baina bueno, ja, aprobetxatu dut. Y lagos así del este y tal, hay unos sitios muy bonitos. No. Ya esan du behar
Txatuen naiz osalditoko lanak ikusitu zuela. Eta ja pres gaude Paris iria guteko. Eta sartzeko errealitatea da, hau. Osea, eta han gehiago, En fin. Oh my god, ez gara sartuko noski. Por cierto, fun fact, hemen daukazu Notre Dame. Errezan egunen gu findekun gaten Parisen. TH lauko findekun. Eta en vivo y en directo ikusi genuen Notre Dame erretzen. Barkito bat hartuko dugu. Alors on verra le centre de Pont les Ardennes, Saint-Pantalon, avec une valise. On se responsable de Potsdam, Music Scientists. Listo, indeo ja barkitoko bidea. Eta bain zoaz epazkaltzea goaz. Listo, bazkalduta. Oain eriza bat ikusteko azuzak izan. Por cierto, bideon erderaz kontzungo zue fondotikan ere gurasok eta nire aman lehengusua usteak, bai nire aman izan semean nire aman lehengusua ze erderaz dakite, oza, dakite frantsesa zemengo dia eta erdera, euskaraz dakite orduan komunikatzea erderaz baiekin orduan bai entzungo zue asko erdera fondon.
Hemen ja Trocadero etorri gea. Hoy pausa hidratación. Hemen dena da koke, vintage, no sé qué, sobre ese dena hora da. Kriston graso ditu da. Dena hora, en plan koke, vintage, parisien, dena hora da. Kriston graso ditu. Tipikal frantziako botellak behien tapauekin, oza, ez mitik. Iritsi geha, Blamenilea, herria. Bihatxaldeko 6ak. Osea, trenen, metroan ondo, baina trenen ez dute aire kondizionatua jartzen. Osea, klaro, tokita juteko inberduna da lehenengo herritikan Parisia, hiriburua, osea, trenen, eta garia Parisen bertan metroa bertatik ibiltzeko. Eta metroa oso ondo, petau, baina, bueno, airea jartu baina trenen, erroerren, Ja, tuge. Oen, dutxanoa. Que j'ai appelé pour réserver, tu venais de le faire. Un meilleur restaurant Une chanson, comme ça, elle ne voit pas. Et je connais pas cette chanson. Non, c'est la même chanson, c'est un titre. Et la musique que j'aime. Ah non, je croyais que c'était une chanson. Egunon, bueno, goizeko 9 dira. Eta gaur goizela zerengo etxengatuko gea. Nire aman izabakin eta bazkalo ostengoaz Parisia bereze. Aseke gaur goizen gauza gutxiko sugituzue. Oai jundia, gozari bila jundia, nire aita eta nire aman izaba. Eta hoxe. Bida, hau nik indizkio. Super gaizki da sori zera nire aman izaba. ¿Dónde está la petillante? Gaur hemen bazkaldu edo aldizut erago txipiskat jardina. En kolumpio bat, hor baratza, eta hemen txabola bat, biatekin. Nei horario frantzes hau ez zait gustatzen, Osea, bazkaldu dugu 12tan, dia ordu biterdi, dago de bazkaldu eta kafe hartu dugu, 50.000 postre, eta ordu biterdi dira bendikal. Eta bengoz Parisia aldea. Gaur nire bat atorbaita gukin, Parisia. Atzo bere semea torrezan nire eman lenguzu baino beha ez. Eta gaur bai dator beha. Ze kotxen eman gau, osa jongo ya nire eta nire eman lenguzua eta nire eman izeba, kotxen. Eta nire eman nire neatan jongo geha. Metroz, monotrena, gero metro bat, tola peska. Eta han batuko geha, Parisien ja. Orduan jabeak kukin aldo etorri. Perfecto. Plan inclusivo, cero edadismo. Atzo baitan patea den askoin genuen, 20 piko kilometro, bueno, lokura bat. Eta orduan behatzen zen eta baino gaur ja bai. Osondo, oain nengo naiz jantzi, horta garritu dutia, eta bago. Ja, tu gea. Momatrea, bueno, me gustó Sacré-Cœur,
eta hor pistak ikustutu. Imagine. auzotik bueltak ematen etorri gara da Lilan monumentoa eta oengo ez dakit noa. Bueno, ya etorri gerria Blaminilea eta ja etxerat omain afalduta, bueno, dutxa, tal. Bueno, ja jatu geha etxea, eragutxeko izuz erositen souvenirrak. Lehenengo hau etxekozkailuako, a ber, hau eman batzen maz. Hau karatzintzako erosiet nahi nun postal bat daño pasitut, post den da, eta ez den postal bat melak orduan bauzkailun jartzeko eta barazti, momat, precioso. Oanda, bloga ikustu honen nik ema baino nago, baina esperatuzat. Eta gero, kajita hau, soinu kajita bat dala, a ber. Hoxe, Ameliko melodiakin. Oen, dutxatzea. Porque hau. Tu benetan ez dizuet, me encanta herria, osea. Bea ze bizta guapok. Osea, aldet gehiago maite. Me encanta hemen, osea. Hortik sartzea eta gero anatzeko ate batetik sartzetxea baino badauka bere sarrera hau. Dala ate falso batea. Baina eske, benetan, me encanta herria eta auzoa eta dena, osea, superpurilla. Precioso. Osea, eske, benetan, me encanta. Nada, lehio batea eta ez da nejo no bendikan. Osea, eske, benetan, kriston purilla da. Eta ganden bagaz, sagatzegu, bier, enbar dura etxe guztia, egun guztia, etxen eta gauen goaz Parisea eta gero iganden buelta. Egunon, bueno, jajikidea gauzaldu dut dela eta guen dokau bazkaria. Hemengokin bazkarioko hemengo familiakin. Orduan bazkari eta guaz aurro izan ez da beste zarengo. Gracias. Sí. Ah. Ni naiz, tan naia.
nire amana, oza, nire amanetza banana, dejo, baina. Eta, bueno, berdo, etxe guztia Che Guevara beteta, da behen idolo, osea, Che Guevara hasta en el común. Eta Che Guevara nandun, Euskal Herriatik urreina. Bueno, kaixo, azken planan daketa berezka aurrekin dazen gaudako bakarrik, dialabak eta ja dutxatzen da dena, nire dutxatu nahi, zorta horretuta dena, Bazkalosten. Parixo ja, 4:30 bostetan, gau arte. Baina, bueno, guazen. Hemendikan ikustea oberizkoa eta Kontatuko, gehiatu jiritan, dala Louvre frenteko parke hortan, ikusi deula Globo Olimpikoa, zala pebeteroa, eta baingoa Trokadero aldea. Ikusi nahi duela Eiffel Torrea gauez, argi zauda, a ber, bain dauk izten golden hau erra, eta goaz, pues, errekondotik. Hemen gaude, hor da Trokadero argoran, hortik ikusuko dugu gero, baina hain ustez bazela area zehozea faltzea. Calamares. Ensalada. ¿Qué pasa? de Mbappé mais qui conserve le ballon et qui essaie de trouver une autre solution. Donc on repasse côté gauche avec Théo Hernandez. Allez Théo. Bueno, ya está, etxen ordubeteko bidaia, Paristikan, etxea, baina ya está, ama trafikoa egiten. En fin, sin más, etortzatate Parisia jakin, Torre Eiffelan argian adiala, 5 minutu, osea, 10etan lehenengoa, 11etan, 12etan eta ordubetetan, lau aldiz bakarrik iteu, eta dia 5 minutu literal. Así que ba, hoxe, eta globoa berez, igo iteute gauez, baina esan degute gaur aiztea zole manda eta izekin ez dutela igotzen orduan ba, beran ikusi dugu eta listo. Eta baina lota eta bihar ja, igoaz, kinea, bagoaz. Ayer he hecho la café. Jeikin ez da nire eman izebak krep batzuk intizkegu eta bieko salditeu. Eta bere ginen zukaldeen aizitzegun kontatzen bere bidaiak eta da pertsona bat asako bizuna
81 urte dauzka. Eta sako bizun pertsona bada, osea, da. Europa guztin, Afrika iparralde guztia pasau, Ego Amerika guztia, madre mía, loka dago, loka. Me van a matar antes de marchar. Pues es un Sí, está cholomo bien, mal hecho. está bien. Esto está hecho en Francia. Bueno, aia bazkalduta, ordubik, bagoaz, aireportu aldea, eta momentu da, gustatzen zaite momentua, ze niri zertaz beti despeditzen ez, nagarri mot, ez dut nagarra. Beti despeditzea azken egun izango zan bezala. Ze txikitatik anuket, kristona pego gabeakin, eta gorra eta momentu hau. Zegoan ez dugu ikusten berrize. Hasiko ise. Beti den agarra, gaur ez dut ingo. Aguantatu gane. Baina aireportun, zozartu dut, eta joan ja, seguridadea pasata. Bueno, baina ez da seguridadea pasata, oain. Baitxen berdo, ez dialogak eta bostatu dauko begazina. Listo, ja, aireportun. Oain kotxeak arre behuen, norbait utzu genioen, orduan, norbait ekartzegun kotxea, no? Ok. Kaixo! Bueno, ja, Tolosa saiatu geha. Kotxekin eta ordu bat tardatu dugu, eta ja, Tolosan gaude. Así que perfecto, ja bukatu ja nire oporrak, en oporrak kanpon. Printzipioz, eni joainoa gehiago da guztin. Bueno, igual abuztu kaeran aste buru pasatxo bat, egongo da porai. Baino bestela zau bideik, así que, a ver, blogak intzeitetan, ze aste bat sin más erakusteko. Ez dut erakutsiko, ez da. Orduan, bazakit jungo naiz pentsatzen zein. Eta besteik ez, eskerrik asko, San Fermietako bideoak kristonarrak aste aukiu. Ez dakitza ba. Ja, laroen ikustelde baino gehiago joa, uste kasi bosteunea jatu alaia. Lokura atea izaten, así que hoxe. Eta baina itzuet eskatu mesez arpidetzeko, ze arpide dunetan pixkata eta eskatuta nabazken aldin, nahor berronda irurogeita arten, denbora guztien igo jetxi, eta aberra jatzegan 300 urte bukaerako, ze nire erronka hori da, 300 urte bukaerako. Lortuko deu ez zuen esku dago, así que betiko bostakin agurtzen naiz. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Jarraitu dazue Instagramen, TikToken eta Twitterren. Eta ikusiko gara urrengo bideon ez dakitela izangoan eta ez dakitela bloga izangoan ere. Así que, adion, arpidetu eta kanpai aktibatu eta ikusiko zuen. Agur, eskerrik asko, au revoir!